Lagunekin txangoa egingo dut. Galdegaia. Kaixo lagunok. Gaur planak egingo dituzu. Ni lagunekin Londresera joango naiz asteburu honetan. Irrikan nago. Eta zuk zer egingo duzu asteburu honetan? Ikusiko dugun bideoan berri on bat emango dio Lidek bere aitari. Plan polit bat egingo du ikastolako lagunekin. Ze moduz klasean? Ondo, gainera berri on bat dauka. Berri on bat? Bai, zango egingo du. Txangoa? Ze ona? Bai, oso pozik nago, eta lagunak ere bai. Eta, txangoa nora? Ea asmatzen duzu. Nire lagundu, pista bat. Ea, ba... Ez da hondartza, baina ura dago. Badakit. Bai? Ur parke bat. Bai, asmatu duzu. Gure planen berri ematen dugunean, normalean informazio asko ematen dugu. Baina informazio hori ondo ordenatu behar da esaldian. Garrantzitsuena, galdegaia, aditz nagusiaren aurretik jarriko dugu. Adibidez, ni lagunekin Londresera joango naiz. Esaldi honetan aditza joango naiz da. Eta aurretik nora, Londresera dago. Hori da esaldiko elementurik garrantzitsuena edo galdegaia. Hau da, Londresera joango naiz eta ez beste toki batera. Nor joango den, azpimarratu nahi badugu, lagunekin Londresera ni joango naiz esango dugu. Eta norekin joango naizen azpimarratu nahi badugu, lagunekin joango naiz Londresera esango dugu. Esaldi hauetan elementu bat lekuz aldatu dugu, baina esan nahia berdina da. Bigarren honetan Londresera esaldiaren amaieran edo galdegaiaren aurretik jarri dezakegu, baina esan nahia aldatu gabe. Esaldi hauetan ere elementu bat lekuz aldatu dugu, baina esan nahia berbera da. Londresera esaldiaren amaieran edo galdegaiaren aurretik joan daiteke. Azpimarratu esaldi hauen galdegaia. Lagunekin Londresera ni joango naiz. Ni lagunekin Londresera joango naiz. Londresera. Ni lagunekin joango naiz Londresera. Lagunekin. Esaldiaren elementurik garrantzitsuena galdegaia da. Aditz nagusiaren aurrean dagoen elementua da. Galdegaia eta aditza ez diren esaldiko beste elementu guztiak lekuz alda daitezke esaldiaren esan nahia aldatu gabe. Aio, eta laster arte.